www.radiogorgia.info. Pasaden martxoaren lauan abiatu genuen Nafar Hegoaldeko uzta eskutik eskura kanpaina. Datorren martxoaren 24 arte iraungo duena. Aurreratu eskariak berriz ere kanpaina honetan inoiz baino altuagoak izaten ari direla. Eskatzaile kopurua oso handia izaten ari dela, kriston arrakasta izaten ari dela kanpaina, eta horren ondorioa badela, jada, data hauetan produktu batzuk agortzen ari zaizkigula. Bide lagun izan genuen bere garaian Zepaineko lagunak, beraiek kontaktuan jarri gintuzten ekologikoan ekoizten zuten nekazari askorekin. Jada, duela lau urte saltoa eman genuen lerro ekologiko horretara, indartzen ari gara, eta gaur aurreratu nahi dugu datozen kanpainetan eskaini ahal izango ditugula lekaleak ekologikoan, eta Nafar Hegoaldeko lekale zein orain arte muga izan ditugun produktuak indartuko ditugula. Zepaenetako garrantzitsua da errigorarekin egiten dugun elkarlana. Alde batetikan bi helburu betetzen ditugulako, ez? Nekazaritzan helburua lan egitea, eta bestetik ere euskara sustatzea edo laguntzea, ez? Beste alde batetikan Zepaen lan egiten du Nafarroko elikadura buru jabetzan, eta holako ekintzekin edo holako elkarlanekin egiten deguna da guk ekoizten ditugun produktuak hemengo gizarteari eman, eta gizarteare eskatzen digu ze produktu landu dezakegun, ematen digu aukera gure produktuak ere lantzeko. Elkarlan truketa hortatikan ateratzen zaigun aukerak dira gure sektorea estrukturatzea, elkartzea ekoizle txikiekin eta elkarlan horiei egitea. Baita ere, balio zaigu agroekologian oinarritutako nekazaritza eredu bat bultzatzea Nafarroan. Eta horrekin batera ere bai, beste konsumo bat bideratzea gaur egun Nafarroko edo Euskal Herriko gizartean.